magia izateko bidean, hori utzi eta komunikazio, ikusentzunezko komunikazioa ikasi zen duen, naiz eta mago bezala ezagutzen zaitugun. Imanol Ituño, haupa. Kaixo. Magoa jaio edo egiten da? Bueno, askotan galdetzen didaten galdera da, eta ez dakit erantzun zuzena zein den ere. Ni, jaio edo, ni ingenieri oso ondo esan duzu nola ingenieritza hasi, gero urte batean ikasi nuen hori enuela ikasi nahi, beraz nahikotxo ikasi nuen urte batean. Ikusentzunezkoak egin nituen, ikasi ez dakit asko ikasi nuen, baina behintzat papeltxo batean jartzen du nik horretaz badakidala. Eta gero, edo, ni magoa beti da nik ikusi dut neure buruan, ni txikitan ja magia gustatzen zitzaidan, da horretan ibiltzen nintzen, orduan ez dakit mago jaio nintzen, egin nintzen, ez dut uste behar denik ere inolako doai berezirik magoa izan, batzutan pentsalik ez, oso abilak dira magoak, nik ez dut abilieziarik orduan ezin naiz magoa izan, ez dut uste horrelako mugarik dagoen. Magoak zer izan behar du orduan? Ezaugarri batzuk izan behar ditu edo? Badaude behar bada ezaugarri batzuk zeintzuk laguntzen duten magoa izatera, baina, badaude, ez dakit, badaude futbol jokalari oso onak oso abilak ez direnak, baina beste doai batzuk dituzte, oso fizikoki oso indartsuak dira, edo korrik asko egiten dute, edo, ez dakit, futbolaz ez dakit, baina nahi dute esan, abila izateak lagundu dezake, laguntzen du, noski laguntzen duela. Baina oso abila baldin bazara eta komunikatzen, zuhaitz bat baino txarrago komunikatzen baldin bazara, naiz eta oso abila izan eskuekin. Magoanen ezaugarri bat dalako komunikazioa? Klaro, bada, baina behar bada oso komunikatzailea baldin bazara, eta ez daukazu zer komunikatu, igual ez du ezertarako balio ere, horregatik dinot, jarri ditzakegu lista batean ze gauza ze bereiz jarri behar diren, baina horrik ez izan da ere, ez du esan nahi magoa izan zaitezkenik, ez dakit. Hori izaten dute, legeak daudela hausteko, orduan, ez dakit, artean legeak jartzea, pues... Baina noiz esaten diozu zure buruari, ni magoa naiz. Iritziko zan momentu bat, ez? Begira, nik beti errespetu handia diot, magiari, aktorei, adibidez, nire askotan esaten dut, zu era aktorea, zara, cuidao, ni magoa naiz. Ni aktorei diet kriston errespetua. Ez da aktore lanak egin izan dituzu. Hori beste gauza bada. Nik aktore lanak egin izan ditut, noski, baina nire burua ez daukat aktoretzat. Ni magoa naiz. Nik etxean magia ikasten dut, magia praktikatzen dut, ez dut aktore lanak ez ditut praktikatzen edo ez dut behintzat nire burua aktore bezala hartzen. Egin izan ditut, baina ez naiz aktorea. Baina noiz bezan zenion zure buruari, Imanol, magoa zara. Karo, orduan ni, hori izan gadera, parkatu. Nik magia gustatu, beti da nik gustatu izan jat, baina nik txikitan edo gaztetan enuen esaten magoa nintzen. Ni, magia egiten nuen, eta banekien magia egiten, hartu karta bat hemen jartzen da, eta orain goian dago, ze ondo, jazta. Baina, karo, niri asko kostatu zitzaidan esatea, ni magoa nintzela. Errespetu handia niolako magiaren, ez dakit, uste dut helduna zela momentu batetera, azken finean nire lanbidea da, nik magiaz bizi naiz. Nik uste orain badaukadala magoa nazela esateko... Lanbidea dela. Lanbidea da, hori da, lanbidea da, orduan badaukat... Gauza handia da hori, ja, Bai, gauza handia da, bai. Badaukat ez dakit, almena edo, eman diot neure buruari hori esateko permisoa, ez dakit, hola, bai. Eta noiz esan nuen, pues egia esan ez dakit esaten, baina kostatu zitzaidan, hori badakit, kostatu zitzaidala esatea ni magoa naiz, eta ez nik magia egiten du. Ingenieritza badakigu nora joan zinen ikastera, ikusentzunezkoak ere, baina magia nora joaten da bat ikastera? Claro, Hogwarts bat ez dalako existitzen. Hori da. Claro, ez dago... Naiz eta ederra izango zen, ez? Bai, magiatu eskutitz bat, etc. Magia ikasteko nire bidea izan zen, neure gurasoek mago bat ezagutzen zuten, eurekin egiten, mago bat, berak bankuan egiten zuen lan, nire gurasoek bankuan egiten zuten lan ere, orduan lankidea zen, baina bera afizioz magoa zen. Eta auzokoa zan gainera, orduan egon ziren hor kasualitate batzuk, eta etxera gonbidatu zuten, eta berak egin zizkian magia batzuk, nik banekizkin ja gauza batzuk egiten, baina bere izan zen lehenengo irakaslea. Claro, ezagutu nuen lehenengo tipo honek magia daki. Horran bere izan zen olako lehenengo pausu bat. Berak utzi zizkidan liburu batzuk, magia liburu batzuk, eta magia liburu horietan ja magia borrazen asaltzen ez diren beste trikimailu batzuk asaltzen ziren. Pixka bat zailagoak zirenak, landuagoak, liburu serioak. Gaur egun, liburu horretako trikimailuak egiten ditut oraindik, hau da, oso liburu onak dira. Hasteko nik beti gomendatzen ditudanak.
Eta, bueno, horri tiraka, liburu horiekinak gehiago ikasi nuen, gero magoak ere topaketetan batu egiten gara, badaude magia topaketa, kongresuak, konferentziak, olako kongresu handiak, eta hor pilo bat ikasten da, beste mago batzuk ezagutzen dituzu, eta nik uste jendeak, magia munduan ez dagoen jendeak pentsatzen duela magia oso mundu itxia dela. Bai, eta ematen du mago bakoitzak bere trikimailuak berarentzako bakarrik gordetzen dituela, edo hori da uste duguna. Bere sekretua gordetzen dituela eta ez dituela inoiz esango, eta ez da horrela, esan magoen artean nahiko rollo nagoten da, eta azken finean sekretua ere ez da magian importantea da, noski sekretua, baina ez da ere importantena, hau da, nola egiten den zeo zer jakitea ondo dago, baina importanteagoa da jakitea nola egin, ez delako berdina. Nik biolina nola jotzen den badakit, hartzen da biolina eta horrela egiten da. Baina nik ez dakit biolina jotzen. Eta magian ere antzera gertatu lehik, nik badakit hau horrela hemen atzamarra sartu ez dakit zer, baina gero nik enazka pasa hori egiteko. Horrean bi gauza ezberdin dira, nola egin jakitea eta egiten jakitea. Eta horregaitik ere sekreto importantea da, baina importantea da ere beste doai batzuk ere eukitea edo jakitea, ez da? Eta beraz hor konpartitzea eta trikimailuak edo dana jolasak konpartitzea ere, bai, magoen artean, hombre, noski, magoak ez direnen artean ez dituko elkarbanatzen, bestela magia galduko litzateke, ez da? Baina magoen artean bai badago merkatu hori. Bai, kongresuak, topaketak aipatu dituzu, beraz, Euskal Herriko magoak elkar ezagutzen duzue, baina estatuan ere. Bai, noski, eta... Eta gitzen bat, asko zareten, gutxi zareten, ez dut imaginatzen horrelako topaketa bat. Topaketa nazional batean, egiten dira, orain koronavirus movida honekin ez dakigu noiz berreskuratuko diren, baina orain arte, pandemia mundua aurretik, egiten zen 3 urterik birritan egiten ziren. Hau da, 2 urtez bai, urte batez, 2 urte bai, segaitik ez. 3 urtero egiten dalako mundiala. Orduan, mundiala dagoenean ez da egiten nazionala. Egon izan zara mundialen batean? Bai. Hori izan behar da? Estokolmon. Estokolmon. Bai, Estokolmon, itzela izan zen. Eta zenbat mago. Nik nituen 18 edo 19 urte gara horretan. Niretzako izan zen, lehenengo kongresu haundia, niretzako izan zen itzela. Ez dakit zenbat ordu egin nituen 5 egunetan, baina gutxi, oso gutxi. Eta zenbat mago, ez dakit, 4.000 mago, ez dakit, pilo bat. Pilo bat, eta hor bai doazela mundu osoko magoak, noski. Eta kongresu nazionalean, egon lehik ez dakit, 600 bat, 500, 600, bai, hortik inguruan. Bueno, hala ere, badira magia mota diferenteak, ilusionismoa. Eta azaldu aldi guzun, askotan ikusten duzu mago bat, eta norbaitek esan, hori ez da edo, ez? Baina badago zerbait dela ikusgarriagoa, ez? Eta beste bat, magia txikia edo gertukoa, ez dakit nola diferentziatzen duzu. Bai, baditu atal ezberdinak, ez? Edo rama ezberdinak. Ni beriziko nituzke lehendabizi gertuko magia, oda gertu-gertuan egiten den objektu txikiekin, eta ez den atokian egiten den magia. Ordea badauzkagu bi bereizpen, eta gero bakoitzaren barruan badaudere beste bereizpen batzu. Gertuko magian izan lehike kartekin egiten den magia, edo txamponekin egiten den magia. Kongresuetan egoten dira lehiaketak, eta lehiaketak ere egoten dira karto magian, da kartekin egiten den magia. Numismagia oso izan nola polita, hori da txamponekin egiten dena. Txamponekin. Eta gero dago mikromagia, eta mikromagia da beste gauza txikiekin egiten dena. Dadoak, gomak, ez dakit, gauza txikiekin. Hor, magia mota hori da, objektua txikia baldin bada, hor zaude sartu. Eta gero, ez den atokiko magian, egon lehike ilusio handiak, horre dira, kutsa handi horrek, tigre. Persona bat zatitzen duten. Erditik zatitu tigre bat agertarazi sua, beti sua eta neskak sartu, eta zeanko matxista garen magoak, beti hor espatak sartzen, madre mia, horre dira, ilusio handiak, eta gero dago, ez den atokiko magia, hori aroena, adibidez hori oso mago gehienok egiten dutena, gehienok egiten duguna, ez da bi aro horrela bata besteren barruan sartu, edo zapiekin egiten dana, hori da, magia generala ditzen zaiona. Eta manipulazioa ere badago, horrek karta, hainbat karta, karta, usoa, karta, usoa. Untxia. Untxia. Aipatu duzu, neskak magoa magia zematzista den. Bai. Uste duzu aldatu duela ere? Begira, magiak izan zuen... Ez dakite? Magia garai batean, 20. mendearen hasieran ikuskizuna zen. Hori izan, zegoen ikuskizunik handiena. Gaur eguneko futbolarekin konparatuko nuke. Hau da, magoak benetan superizarrak ziren. Houdini superizar bat zen. Oin dela 100 urte hil zen, eta gaur egun oraindik Houdini izena
ezagutzen da kalean. Bai. Osa, Houdini izan gaur eguneko Messi, edo Maradona, osa, kristona. Houdini, estrella, suprema, Houdini. Garai horretan, magiak oso lehiakide indartsu izan zuen, sinema. Garai horretan, sinema sartzen da, askoz merkeagoa da, pelikula bat jartzea antzokian, mago bati ordaintza baino, orduan magia azten da hor, gainberan azten da hor, pikatu handoa bera. Eta 70-ko hamarkadan jartzen da berriro magia oso modan, sala de fiestetan, olako barieteetan, kabaretetan, eta karo, garai horretan publikoa edo gizartea oso matxista da. Eta garai horretako... Ikuskizun hori, bariete hori... Bai, bariete hori, eta kaspa dauka. Kaspa, brillantina, lentejuela, eta kaspa, batez ere kaspa. Orduan, momentu horretan magiak aldaketa oso handia hartzen du, oso ikuskizun handietatik gatozelako, eta derrepentan ikuskizun handi horrek geratzen dira mago bat eta asko jota partener bat, edo laguntzaile bat, edo neska bat, edo mutil bat, edo asko jota bi pertsonetako ikuskizunak, eta gaur egun dugun magia da horren isla. Hau da, gaur egun magia ere ez dira oso ikuskizun handiak, eta geratu dena jendearen imaginarioan da hori, mago bat frakez jantzita, lentejuela, kaspa hori, aldamenean laguntzaia erdibilusik, da hori dator horretatik. Hau da, magia historian zehar ez da horrela izan, baina gaur egun ditugun oraindik sentsazio horre datoz hori, 70-ko hamarkada horretatik. Kontatu diguzunagaitik ere, ez bakarrik magoa izan, trikimaioak ikasi, kongresuetara joan, magiaren historian ere harakatu duzu, ez? Ni piloa gustatzen zait, bai. Da, zergaitik gaur egun egiten ditugun magia, zergaitik egiten ditugun horrela jakiteko nik uste historiara jo behar dela. Bai, eta inoiz ere, bilatu izan duzu, gure inguruan egon den magoren baten historia eta horiek kontatu. Bai, nik egin izan nuen dokumental bat ere, Bilboko magoen inguruan, hori pixka bat, nire amorru maten zidan, nire aurrean egon zena nortzu ziren ez jakitea, orduan, harakatzen ibili nintzen, nagusi nahi galdetzen, eta... Euskal Herrian izan da? Claro, magorik? Bai, egon izan dira magoa. Beira, Nikola bat esatea, ez da inoiz bidezkoa bat bakarrikola beste gaitik jartzea, baina... Aipatuko dugu bat. Barkatuko didate beste, baina eske honen historia oso bitxi izan zen. Bera, Roke Ayerdi deitzen zen, Roke Urresti Ayerdi. Bera zen, Elgoibarreko baserri batean jaioa, baserri batean, imaginatu magia zela, non ikasiko eban, gaur egun ez baldin bada ere oso erreza magia non ikasi aurkitzea, bera ez dakiz urtetan jaio zan, baina oin dela gitxil zan, 80 urterekin, imaginatu, ez dakit, 20 pikuan edo 30, berrogeian, asko jota, berrogeian. Karo, berrogeian, ez dago telebistarik, ez dago internetik, non ikasi magia. Irratia. Karo, irratia. Berak esaten zuen, berak magia ikasten zuela, zineman bat zuen pelikula bat, luze, ez dakit, izena aztu zaitu orain, Noches de Europa, edo lako luz, ez dakit izena nola den, baina bertan asaltzen zen Channing Pollock. Channing Pollock zen mago bat, oso elegantea, eta bere izan zen lehen magoa usoak horrela agertarazten, hori oso klasikoa da, sapi bat erakutsita, uso bat. Bere izan zen lehenengo magoa, eta mago hori asaltzen zen pelikula horretan bere numeroa egiten. Orduan, Ayerdik esate eban, bera bajatzen zala Donostiko zinemara, astebururo pelikula hori ikusteko usoak nondik agertarazten zituen. Orduan, berak asmatu zituen metodo batzuk usoak agertarazteko. Karo, berak asmatu zituen, hori ikusita, nola egingo du hau? Pues igual dauka, ez dakit, hemen izkutatu. Orduan, berak, hori ikusita bakarrik, asmatu zituen medio batzuk usoak agertarazteko. Eta izan zen, aitzindari bat, benetan, bere izan zen, Espainian usoak agertarazi zituen lehenengoa ez baldin bazan izan. Elgoibarrekoa. Bai. Berak esaten zuen beti, egiten zuenen bere numeroa, esaten zuen, para ser de pueblo no lo hago tan mal. Izan beti bere amaierako koletilla. Eta nik, nik, karo, ezagutu nuen ja oso nagusi. Eta, zelako, bere ikusterakoan amodio ikusten zenuen magiarekiko, zelan maitatzen zuen magia, zelan hitz egiten zuen aurreko garai eta ez da oso... Beraz, gurean ere egon izan dira magoak, naiz eta, ez dakigun askorik euren inguruan, ez? Egon izan dira, bai. Eta irratia aipatu dut, ez? Eta, hor ere, sortu duzu edo bide bat, ez? Badira urte batzuk, magia ikusteko bada ere, zuk entzunez,
etxean gaudenontzat magia egiten duzula. Bai, hori da nik dudan borruka bat beste mago batzuekin ere, nik esaten dut magia ikustea, noski ondo dago magia ikustea, baina ez dela beharrezkoa magia ikustea, magia ulertu behar da. Hau da, askotan pentsatzen dugu magia begiei egiten diegula, baina magia buruari egin behar zaio. Hau da, nik zuri oso gauza ikusgarria egiten baldin badizut, esango zu, ikusgarria, pum. Baina, zer ikusgarritasun horrek ez dizu begiek ematen dizu imposibla dalako, hau da, zu pentsatu behar duzu hori ezinezkoa dela. Ez baduzu ezinezkoa dela pentsatzen, ez dakit, zu artifizial bat, baina ez da magia. Orduan, irratia nik uste badela medio ona magia zabaltzeko. Bueno, eta pasabiz urte batzuk eta gaina liburu bat ere argitaratu zenuen gai honekin, ez? Bai, lehen komentatzen genuen topaketa horietan, geure sekretua banatzen ditugula, nik liburu bat idatzi nuen, nola nik gidoi batzuk idazten nituen, irratian magia egiteko. Oraindik ere jarraitzen duzula. Buelta asko eman behar diozu, irratirako sortzeko magia? Batez ere saiatzen azelako errepikatzen beste baten egindako zer, bai. Azkenan ja, zer egingo dut urrengo astean, madre mia, nondik aterako dut, baina azkenan, ateratzen da, ez dakit oso, magia. Magia askotan esaten dute da, hori ez, ikusia baino, ikusten duguna baino, pentsatzen dugunaren bitartean ez ikustea zer gertatzen ari den, ez? Claro, baita, claro, ez... Horren importante da, eskoena belizia izatea, edo nik ona egiten baldin badu, zuk ona begiratza, nik esko honekin trampa egiten dudan bitartean, ez da? Ez da, ez ikustea ere magia bada. Eta ze iritzi daukazu askotan ere magoi, uste da, edo pentsatzen da askotan da, umeentzako kontua, ez? Bai. Eta, ez dakit oso ondo zergaitik magia lotzen den umeik horrela delako. Bai. Bai, zuk ikuskizun bat jartzen duzu gaueko 10etan taberna ilun batean, eta umeren bat egongo da. Naiz eta domeka bat gaueko 11etan izan, berdin dio. Ume bat magia jartzen baldin badu, umeak egongo dira. Ez dakit oso ondo zergatik magia lotzen den umeen, ez dakit. Azken finean, ume batek, nik ez dut uste magia umeentzako denik, azken finean, magia ezinezko bat duenez, ume batek ulertu behar du hori ezinezkoa dela, eta ume bati gehiago ez tontoak direlako, baizik eta umeen mundua fantasiosoagoa delako, helduena baino, eta orduan, ume batek pentsatzen du, hau ez dute umeek ikusten, ez da. Ume batek pentsatzen du, bestela gero ikusi. Pentsatzen du, olentzero sartzen dela bere tximiniatik bera, gau batean sartzen dela Euskal Herriko etxe guztietan. Ume horri ze inporta zaio bosteko pika bihotzeko daman bihurtza. Ez zaio inporta, berak uste du gizon potoloa sartzen dela bere tximiniatik eta Power Rangerrak ekartzen dizkiola. Power Rangera, madre mia, zen nagusina zen. Hori, orduan, magia ez da bereziki, ez da umeentzako. Umeek ikusi dezakete noski, eta gozatu dezakete noski, eta badago magia ere umei zuzentzen zaiona, eta igual heldu bati ez zaiona gustatzen. Baina niri hori ez zait horren beste interesatzen. Baina, hala ere, zu jartzen duzu, nagusientzako, edo helduentzako magia egiten duzula, espezifikatzen duzu, ez? Bai, hala ere, umeak umeentzako ere egiten dute, noski. Baina nik uste, proposatzen ditudan ikuskizunak, heldu batek ikusten baldin baditu, igual gozatzen ditula, de hecho, igual umea baino gehiago. Eta ez zaizu gertatzen edo, ez dakit hori amorroa ematen dizun, ikusle heldu asko beti goten garela trikimailua asmatzeko nahian. Eta hori da apurbet, alde batera utzi behar dugula magia ikusten dugunean. Hori, magian azten nintzenan gehiago gertatzen zen. Nik uste ere, magoa ikusten baldin baduzu, ez duela bere materialean edo bere magian ez badu sinisten edo lotxatuta etorten baldin bada, edo bere estatusa oso bajua baldin bada, oso erreza da magori izatea, harrapatzen dizudan. Baina ez dakit, heltzen da momentu bat, non ikasten den ere publikoa nolabait zure ganatzen, edo ikasten duzu nolabait, aspaldi ez didatela esaten, harrapatuko zaitu, ez dakiz, ez? Bueno, magoek komunikatzeko gaitasun handia auki behar dute. Bueno, normalean oso berbatiak izaten dira, ez dakit munduko magoak nolakoak diren, baina berba asko egin behar izaten dute. Eskua baino mina da bilezia duena, bai, egia da. Bueno, bestetik, aipatu duzu lehen, zu ez zarela aktorea, eta egin izan dituzula lanak aktore moduan, baina idatzi egin duzu, Ramper, antzeslana, aipatu nahiko nuke,
Horre ere, paiaso baten historia ederra ekarri zenuelako, taula gainera. Oraindik uste du jarraitzen duzuela egiten. Jarraitzen dugu hor, azkenengo funtzio batzu ditugu hor, eta pixka gehiago luzatu. Pandemiarekin gelditu direnak, baina batzuk berreskuratu. Bai. Konta iguzu Ramperren historia nola izan den? Bai, hori sortu zan ere, lehen komentatzen genuen historiara jotze horrekin. Hau da, Ramper zan gerra zibilan zegoen paiaso bat, bigarren errepublikaren amaieran eta gerra zibilan ibili zan paiaso bat, berazan Madrilekoa, eta oso tipo famatua zan, baina oso tipo famatua berriro ere konparatuko nuke, Cristiano Ronaldo edo Messi edo horrelako figura batekin oso famatua zen. Espainia mailan gehien kobratzen zuen artista. Ez dakit gaur egun, ez dakit zein izan daiteke, Rafael, ez dakit Rafael asko kobratzen duen, baina, tira, holako fuera de serie bat. Eta berak asmatu zuen numero bat, eta numero hori gaur egun jarraitzen da egiten, hainbat komikok egiten dute, hainbat paiasok egiten dute, hainbat magok egiten dute. Eta parodia bat, objektu bat hartzen zuen tipo batek, eta berak asmatu behar zuen ze objektu zan, berak hitz jokoekin esaten eban. Giltza batzuk hartzen baldin bazituen, berak esaten zion, ya ves lo que tengo, ya ves, giltza, ya zala. Horrelako hitz joko tontoak egiten zituen, baina improvisatuta. Horrean, tipoak oso fama handia hartu zuen horrekin. Oso improvisatzaile hona izan zen. Bai, oso akrobata hona zan, oso improvisatzaile hona. Eta gauza da gaur egun numero hori egiten dela, jakin gabe Ramperrek asmatu zuela. Nire amorro ematen zidan, obra gaur egun arte heldu izana, baina ez obra hori nork asmatu zuen. Orduan horregaitik idatzi nuen, horregaitik. Eta historia hori gustatzen zaidalako, vamos. Tartean gidoia idatzi zenuen, saria irabazi, Kafe Bar Bilbao gidoien sariketara joan, eta irabazi, eta ondoren... Moldaketa bat egin genion, hori zelako testu labur bat. Hasieran hor aurkeztutakoa testu labur bat zan, testu labur luze bat zan, nahiko luzea zalako, baina laburra, ala ere, horrean hor pixka bat moldatu egin nuen, gauza batzuk gehitu, eta obra... Bai, eta Juan Paños, hori da, bera da aktorea. Gorpuztu zuen Ramper horri, ez? Vida y muerte de un payaso. Bai. Eta oraindik ere, bizirik jarraitzen du? Bizirik jarraitzen du, bai, badaukagu hor, ez dakit, sopelan daukagu abenduan, eta Donostiragoaz ere hilabete honetan, 21, 22. Bueno, badituzue batzuk. Baditugu batzuk, bai. Ibilbide polita egin du Ramperrek, ez? Bai, gu daukagu hor pixkat pena Madrilen egonez izana gehiago. Ramper paiasoa bera Madrildarra zan. Claro, Madrildarra zan, da gainera nik uste historia oso Madrildarra da, kontatzen dalako nola Madril sitioan zegoenean, bertan zegoen umorea egiten da. Gerra baten egotea umorea egiten, niri horri iruditzen zait oso, niri obraren momentu latzena iruditzen zait, ez? Eta pixkat, pena hori daukat, Madrilen gehiago egonez izana. Bueno, egongo da gara. Bide horretatik, baduzu beste proiekturik, Ramperrantzeko... Pandemia horretik, justo otsailean, ez dakit enteratu zaren, egon da pandemia mundial bat. Ez daukat horren berririk. Ez da asko hitz egin hortaz, ez dakit, telebistetan ez da, baina bai, egon, ez dakit oso ondo zer izan da, virus bat, Horren, otsailean estrenatu genuen justo Juan Pañosekin batera, baina oraingoan aldatu egin ditugu paperak, hau da, ni nago eszenatokian, da berak egin... Aktore berzala orduan. Baina magia da, ikuskizun bat magia da, ni aktorea nazelako. Eta magi ikuskizun bat, eta magi ikuskizun horretan hartzen ditut historiako hainbat magoren pasarteak, eta pasarte horiekin magia ezberdin bat egiten dut. Kontatzen du pasartetxo bat, eta egiten dut horren inguruan magia bat, edo ez dakiz. Omenaldia ere bada izan ziteken, ez? Ezagutzen ez ditugun, historian egon diren mago ezagun horien bizitzak eta asmatutakoak taula gainera eramaten? Bai, pixkat omenaldi bat. Azken finean ere ni, ez dakit, nire artistatxo bihotz honetan, igual espero dut hemendik urtetara norbaitek egitea Imanol Ituño Vida y muerte de un komikutxo, jo, ez dakit. Baina bai, gustatzen zaite historian egondakoa berreskuratzea da bere, ez dakit, nola bait, nik ez dut nahi eskola klasetan historia ikasten denean, ez dakit, gerrak ikasi beharrean magoen izenak ikastea ez da hori, baina nolabait publikoa esitu ere eta jakin mago bat ikusten duenean ez duela mago hori ikusten. Ikusten dituela historian aurretik egon diren mago horrek, mago horretan izan duen influentzia, adibidez. Bai, eta aipatu diguzunagaitik, batzuk ez dira inurrun bizi izan, ez? Ez, horregatik, ez. Eta, hori pandemiaren aurretik... Hori, otsailean estrenatu genuen, Basauri Sozial Antzokian, hor geratu da.
Gainera magoei pandemiak egin digu mina handia, ezin ditugulako objektuak emon, kartak hartu... Claro, ez daten zer dela, eta... Claro, orduan, antzeslan bat, bueno, bai, distantziak, maskarilla, pues ikusi dezakezu, ez da oso erosoa ere, baina, bueno, tira. Baina, claro, mago batek ezin ditu kartak emon, ezin du pertsona bat atera eszenatokira gauzak barajan azteko, edo objektu bat trukatuta ez dagoela ikusteko, edo... Magia egin beharko duzu pandemia. Claro, gainera, soaz antzokira, depende zein antzokira soazen gauz bat esate dizute edo beste bat, hemen ezin duzu atera, hemen bai, hemen maskariekin, hemen 2 metrotara, hemen, orduan, karo, ez dago ere protokolo zehatz bat leku guztietan berdina dena, orduan, oso zaila da. Manol, denetarikoak magiak egiten dituzu, hau da, gehienetan nik kartekin ikusi zaitut, baina, bueno... Ni hasi nintzenean kartekin egiten nuen, ia guztia, bai, baina gero, karo, heltzen da momentu bat, non konturatzen zaren kartekin bakarrik oso zaila dela bizitzea magia kartekin egiten, porque karta oso objektu txikia da, eszenatoki baten ez da ondo ikusten, orduan, karo. Hori da gertukoa. Claro, hori da, lehen komentatzen genuena gertukoa, orduan, kartekin bakarrik magia egitea, bueno, badaude magoak, karta bakarrik egite dituztenak eta horretaz bizi direnak, baina, bueno, ni hasteko oso elementu ona dela uste dut, objektu txikia dalako, ez du asko okupatzen, merkea da, eta kartekin piloa gauza egin daitezke, eta gaina nik uste magiaren... Zuma baraja erosiko zenituzko jaragoineko. Ez dakit, 20 erosten ditu, zen, 20 baraja, venga, beste 20, ez dakit, pilo bat. Bai, ez? Pilo bat. Baina hori oso objektu txikia da, boltsikoan eramateko, eta ikasteko nik uste kartekin magia ondo egiten duen batek, oso errez duela gero eszenatokira salto egiteko eta eszenatokian ondo egiteko egiten duena. Basea nolabait kartetan dagoela. Kartetan dago, ez? Gero, agian, txamponak ere erabili izan dituzu. Eta nik uste ere, bibliografia gehiena kartetan dagoela, da liburu asko daudela karten inguruan eta gehien landu den atala dela. Aipatu duzu lehen Houdini, ez? Denok ezagutzen, eta askotan entzun zaitut beren inguruan hitz egiten. Euskal Herrira etorrita edozein alorretan, politikan, kirolan, nor da gaur eguneko Houdini? Edozein arlotan? Bai, edozein arlotan. Gaur eguneko Houdini? Baltonik, eskapatu egin dalako, ez? Ez dakit. Baina, Houdini, hau esan nahi dut, Houdini etzan mago ona, hau oso bitxia esan. Ez, Houdini oso... Oso famagoa egin zen. Claro, baina ez da berdina fama izatea da artista ona izatea. Bera esan oso publizista ona eta oso... Houdini gaur egun izango zen Kardashian antzeko bat. Denbora guztian Twitterren edo Facebooken edo Instagramen. Houdini egongo zen lata emoten egunero eta hashtag da izango zen trending topic egunero. Osa, zan tipo oso publizista ona, mago bezala, magoa zan, baina ez zan oso, orain titular. Manol, itu inok esan du, Houdini ez. Bueno, bukatzeko. Magian denok sinisten dugu, baina benetako magia existiko balitz, non egingo zenukezuk magia? Bueno, nik, behira, pixka kursi jarriko nahiz, esango dut, benetako magia existitzen dela. Nik trampa egiten dudalako, baina ikusleak magia ikusten duelako. Beraz, ikuslarentzat egiten dudana egia da. Beraz, antzoki batean. Eskerrik asko. Eso, Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.